Pasaden otsailean zure etxebizitza sailburu ordeak Pedro Jauregik elkarrizketa bat eman zuen prentsan eta bertan esan zuen alokairu prezioak ez direla igo azken bizpahiru urteetan esan zuen, eta are gehiago esan zuen pandemian akaso baita bera ere egin dutela. Gu harritu ginen hori entzuterakoan, eta idatzizko galdera bat egin genizun, pixkat datuak eskatuz, halako baieztapen bat egiteko, eta aitortu behar izan zenuen ezetz. Alokairuaren prezioak igo direla, pixka bat igo direla esan zenuen literalki. Igual galdera izan beharko litzateke, pixka bat zer den Jaurlaritzarentzat eta pixka bat zer den maizterrentzat, ezta? Ze uste dut ezberdina dela. Eta baita ere, esaten zenigun erantzun horretan, ja batez bestekoa zegoela, apirileko erantzun bat da, eta hitz egiten zuen 2021eko hirugarren lauhilekoari buruz, batez bestekoa zegoela 700 eurotan hilean, alokairua. Claro, abuztu honetan, eguneratu egin dezue azken datu horiek, eta ja eman dezue 2021eko azken lauhilekoko datuak, eta igo dira alokairuak 711,5 eurotara, batez beste, ze Donostiko prezioak adibidez askoz ere altuagoak dira, eta horrek erakusten du nola igotzen ari den alokairuaren prezioa azken hilabetetan, eta datu horiek kontuan hartu behar da, oraindik direla lehen gaien gorakadara baino aurrekokoak, eta baita ere inflazioaren gorakada larri honen aurreko datuak direla. Eta beraz, suposatzekoa da, maizterren egoera okertu daitekela datozen hilabetetan, larriki gainera, eta horrexegatik interpelatu nahi dizugu jakiteko Jaurlaritzak zen neurri hartuko dituen alokairuaren prezioaren gorakadari aurre egiteko, ezta? Hartzen baldin bada emal inkesta, zuek egiten dezuen alokairu merkatuaren inkesta, ikusten da 2016 eta 2021 artean 13% igoera bat jaso dela, 13% igoera zuen ustez pixka bat igotzea da. Karo, gure ustez egiten ari zartena da arazoa pixka bat ukatu, galdetzen zaizuenean arazoa minimizatu, baina baita ere esan behar da arazoa ondo ulertzeko tresnak ezabatzen ari zaretela. Ze emal inkesta irekin jarraitzen dezue, 2016tik indarrean dakozuena, baina lehendik ere, bazeneukaten beste inkesta bat, OFIN izenekoa, etxe bizitzen eskaintza aztertzen zuena, eta inkesta horrek ematen zituen datuak hain politak ez zirenez, edo oraindik itxusiagoak zirenez hobeto esan da, zer egin dezue? Erabaki dezue, ez eguneratzea gehiago. Ze OFIN inkestara baldin bagoaz, 13% egoera hori 25%koa da. Eta hori itxusia da. Zer erakusten du, ez zaudetela zer egiten gai horretan, eta arazo larri baten aurrean gaudela. Ez zaigu ondo iruditzen, OFIN inkesta, 94. urtetik bageneukana eta pixka bat prezioen bilakaera osoa ematen zuena ezabatzea erabaki izana Arriola jauna. Eman ditute bi datu objektibo erakusten dutenak etxebizitzaren alokairuko prezioak izugarri igo direla, eta badago hirugarren datu bat, eta da etxebideko zerrenda. Etxebideko zerrendan inoiz baino eskatzaile gehiago dauzkazue alokairua aldarrikatzen, 71.000, errekor historikoa oker ez banago. Karo, eta hoientzat etxebizitza nahikoak ez dauzkazuenez, gutxi gora bera 23.000 etxe bizitza daude babestutako, nolabait babestutako parke publikoan, edo parkean hobeto esan da, ze hor ere biziguneko etxe bizitzak sartzen dituzue, zuenak ez direnak. Kezkatzen gaitu zer egiten ari zareten errenta altukoenekoekin, gaur ere Urkullu lehendakariak berriz ere esan du diru sarrera ingresoak handituko dituzuela etxe bizitza sozial horiek jende gehiagoren gana iristeko, baina karo, horrek esan nahi du behar gehiago dutenei laguntza gehiago, gutxiago egongo dela barkatu, baina horri buruz beste egun batean hitz egingo dugu, kezkatzen gaitu zer egiten duzuen zaurgarrienak direnekin, gutxi gora bera 71.000 hoien erdiarekin. Ze hoiekin egiten dezuena da prestazioa eman, etxe bizitza prestazioa eman,
edo prestazio, ordezko prestazioa. Eta, karo, horrekin egiten ari zaretena da, alokairuaren merkatu librea berotu. Ze hilabetean 275 euro ematen dizkiezue pertsona hoiei, zuzenean doazenak etxebizitza jabeen poltsikoetara. Uste dugu hori ere, badela neurri bat, akaso, ezin dan egun batetik bestera kendu, baina gustatuko litzaiguke, ibilbide bat izatea non pentsatzen den hoiek txikitzen joango direla, ezta? Nik uste, iritsi dela eguna, hitz egin behar degula alokairuak mugatzeko tresna batetaz. Zuek orain arte, bi aitzakia jarri dituzue alokairuak ez mugatzeko. Batetik nolabaiteko ideologia edo, esaten dezue, gehiegi frogatu gabe gure ustez etxe bizitza alokairuko etxe bizitzak mugatzeak ekarriko lukeela eskaintza txikitzea, hori ere idatziz erantzun dizkiguzue froga bezala hainbat ekonomialariren artikulu teorikoak, gure ustez nahikoak ez direnak, eta nahiko deigarria da Milton Friedmanen artikulu bat aipatu diguzuela, 1956an idatzia, Arriola sailburua, zu bezalako sozialista bat Milton Friedman neoliberalismoaren aita aipatzen froga bezala, noski berak zer esaten zuen, merkatuan ez dela eskusartu behar. Gure ustez, beste nolabaiteko txostenak beharko genituzke, eta adibidez, uda honetan, Kataluniako Generalitateak eta Bartzelonako udalak atera dute oso txosten interesgarri bat, aztertzen zer nolako efektua izan duen Kataluniako alokairuen mugak, eta ondorioak interesgarriak dira. Ze batetik esaten dute, bai, prezioak ez dira izugarri jetxi, baina pizka bat jetxi dira, 3 inguru, urte terdiko epean, eta bestetik hori bezain garrantzitsua da, eskaintza ez dela txikitu. Eskaintza ez da txikitu, eta esaten dute kontrakoa, igo egin dela edo igotzen jarraitu duela. Beraz, gure ustez, askoz interesgarriagoa da, ofiziala den dokumentu horren emaitzak empirikoak, eta ez 1946ko artikulu teoriko batek dioena. Eta bestalde, jarri dezuen bigarren aitzakia da, ez da gure eskumena, ez da? Behar dela Madrilen hori egitea. Gure ustez, oker zaudete, gure ustez, txertagarria litzateke alokairuaren muga Euskal Zuzenbide Zibilean, eta horregatik aurkeztu genuen lege proposamen bat duela 2 urte, berehala baztertu zenutena, baina, demagun arrazoia daukazuela, eta Madrilen egin behar dela. Ados, ikusten deguna da, Madrilen bultzatu beharko lukeela, bai jaurlaritzak eta baita jaurlaritza osatzen duten alderdiek, egin dadila, aterki legal bat, ondoren, hemen Euskal Autonomia Erkidegoan garatu ahal izateko geure berezitasunetara egokitutako alokairuaren muga bat, ezta? Baina, orain arte, eman diren pausoak, ez dira oso itxaropentsuak, ze jaurlaritza osatzen duten bi alderdietako nagusiak osoko zuzenketa jarri zion ja lege proposamenari, esanez esartzen dela gure eskumenetan. Beraz, nik uste, utzi behar dezuela alde batera joko bikoitz hori, ezta? Gasteizen esaten dezue Madrilgo eskumena dela, eta Madrilen esaten dezue Gasteizko eskumena dela. Uste, serioago jokatu behar degula, eta uste dute, iritsi dela garaia neurriak hartzeko, Arriola sailburua, ezer ez egitea, ja probatu dezue, eta ez du funtzionatu, beraz nik uste, ausardi gehiago behar dela, eta tresna eraginkorrak jarri behar dela mahai gainean. Beraz, galdetzen dizugu, ea jaurlaritzak zer nolako neurriak hartuko dituen alokairuen prezio gorakadari aurre egiteko.